Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 3:22 diren honetan, bihar hasiko den binakako B serie txapelketako 8. jardunaldiaren atarikoa egingo dugu eta lehen norgehiagoka Tolosan jokatuko dute. Eiguren 5. eta Aldabek, eskuzaren ordez berriz ere Aldabe arituko da, De La Fuente eta Bikuñaren aurka. Hemen gorriak irtengo dira favorito, Eiguren eta Aldabe lehengoan meritu handiko garaipena eskuratu zuten urte berri egunez eta pixka bat lasaixeago irabazi nahiko lukete gora datozen De La Fuente eta Bikuñaren aurka. Bikuña ari da batez ere bere mailatik goraka aurreko jardunaldietan eta alderatuta, hobeto ari da oraingoan Donostiarra, De La Fuente ere pixkanaka esperientzia hartzen, orain kolpe luzeagoa dauka, berez pilotari bizia da, baina oraindik ere falta zaio zer edo zer bikote honi goian nabarmentzeko, eta Eigurenek eta eskuzak ia playoffetarako sailkapena behintzat bermatua daukate eta hor goian egongo direla ia ziur gaude, naiz eta orain eskuza arazotxo batzuekin ibili eta hurrengo jardunaldian ere Aldabek jokatu beharko duen. Bestalde, hurrengo norgehiagoka Zornotzan jokatuko dute eta hemen 2 aldaketa izango dira, ez Iztuetak eta ez Alberdi bigarrenak ez dute jokatuko. Agirrek eta Elizegik jokatuko dute Bakaikoa eta Morga Etxebarriaren aurka, gainera Salaberri bera ere ez omen da jokatzeko moduan egongo. Hemen Bakaikoa eta Morga Etxebarria aterako dira favorito. Lehengoan Morga Etxebarriak meritu handiko norgehiagoka atera zuen, naiz eta azkenerako nekearen ondorioz Eigurenek eta Aldabek irabazi egin zieten. Agirre ere oso ongi ari da, baina iruditzen zait atzeko kuadroetan Morga Etxebarria Elizei baino gehiago badela, eta horregatik Bakaikoak eta Morga Etxebarria, Alberdi Morga Etxebarria bikote titularra ikusten ditut favorito. Agirre eta Iztu eta bikotea ongi kokatuta dago sailkapenean, eta Bakaikoak eta Morga Etxebarriak irabaziko balute eurentzat ere garrantzi handiko garaipena izango litzateke. Bestalde, Eibarren jokatuko dute Zabalak eta Arbizuk, Esposito eta Gaskueren aurka. Salaberria oraindik ere ez dago jokatzeko eta hemen norgehiagoka irekia ikusten da. Alde batetik abiadura ikeragarria eta indar ikeragarria duten bi aurrelari izango ditugu, Zabala eta Esposito. Atzeko kuadroetan Gaskuek berme gehiago ematen du eta horrez gain kolpe luzeagoko eta biziagoko pilotaria ere bada. Lehengoan Zabalak ez zuen bateren norgehiagoka ona jokatu, baina kontuan hartu behar da 2 egun aurretik beste norgehiagoka bat jokatzetik zetorrela kasu honetan binakako txapelketa nagusian, eta noski binakako txapelketa nagusiko norgehiagoka bat ere fisikoki oso exigentea da, eta hemen Esposito eta Gaskue hartuko ditugu favorito. Eta egia esan Salaberria eta Arbizuk osatzen duten bikotea oso amilduta dago, horrazpiko postu horietan. Eta azkenik Etxebarrin, Zubizarretak eta Ugartemendiak Larrazabal eta Eskirozen aurka jokatuko dute. Hemen Larrazabal eta Eskiroz irtengo dira favorito, ongi egin zioten txapelketari Zubizarretak eta Ugartemendiak, batez ere Gorka Ugartemendiak ematen zuen irregulartasun pixka bat gehiago, Iraizu Bizarretak hobeki hasi zuen, baina hala ere lehenengo 3 puntuak eskuratu zituzten, gerora ordea 4 jarraian galdu dituzte eta Larrazabal eta Eskiroz, egia esan ez da bikote xamurrena berriz ere sentsazioak berreskuratzeko. Beraz, esango genuke Larrazabal eta Eskiroz hemen favorito nabarmen xamar irtengo direla, baina ea zer gertatzen den. Hauxe beraz, honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.